aprovechar este parón en los altavoces que nos están complicando un poco las cosas. Si os parece, vamos a leer un comunicado en euskera y en castellano, y porque ya digo, hoy no vamos a poder hacer mucho más dadas las circunstancias. Duela egun batzuk, metroa martxan jarri zeneko urte hurrena izan zen. 30 urte daramatza hegoaldeko auzoetako biztanleei zerbitzurik eman gabe. Metroaren 4 lineako plataformatik hamarkada bat, baino gehiago daramagu gainerakoik inolako ahaleginik egin gabe aspalditik dutena aldarrikatzen. Azken udalbatzan lortu genuen, lehen aldiz gure udalaren babesez. EAJ-arena izan ezik, Aldundiari eskatzeko obra Rekalden Moyua Matikotik aztea eta obraren 150%aren finantza bezala, gainerako liniekin egin duen bezala. Hain zentzuzkoa ez dirudi Elizabete Etxanoren Bizkaia diputatu nagusiak bezala. Kargo horretara iritsi zenetik, aitzakia jarri besterik ez baitu egin obra atzeratzeko. Lehenengo abandoko konexioan tematu esan, baiz eta LTSD, aliz eta abarren ikerketek esaten zuten gure lineak ez zuela lekurik izango toki berri. Ondoren, obra Rekaldetik elkartergetarantz azpiko eskatu zuen. ETSD aspertanek ala aholkatzen ez zutenean. Tarte horrek baldintza garrantzitsuak baizik. Daigarria da Etxanove Andrearen arrokeria. Inongo azterlanek bermatzen ez duten kriterioa inposatu nahi baitu. Eta ez ETS-ekiko despretzua bera baita proiektu horiek egiteko ardura duen erakunde publikoa. Despretzua ere agertu zuen, gurekin gintzeari uko egitea. Susana Garziatxuek albuikortasun, jasangarriko sailburuaren jarreraren guztiz kontrakoa izan da, hainbatetan gurekin bildu baita. Duelazte batzuk, Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak bere 4 lineari buruzko akordio bat ditzezuten, honako baldintza horrekin. Linea Rekalden Moyua Matikotik hasiko da, eta hori da beti eskatu dugu. Aldundiak 150% ordainduko du, eta gainerakoa Eusko Jaurlaritzak. Azkenik, Eusko Jaurlaritzak Errekalde eta Basurtu lotzeko diru kopuru bat jartzeko konpromisoa hartu du. Akordio hori lortu arren, orain diputatu nagusiak ez du hau sinatu. Etxanove jauna, adosten dena bete behar da. Gutxe itxakia jartzeari, Iago Itxaroteari eta behingoz sinatu.